Mendela ordena igaro da Euskal Herriko eragile abertzale andanak Lizarrako adierazpena plazaratu zutenetik aurreko hamarkadako ezin ikusi politikoek elkarrizketarako esparru berri bati utzitako espazioaren erakusle izan zen hitzarmenura posible ziren abertzalen arteko akordioak. 25 urte geroago haren eragina presenteago oraindik euskal politikagintzan, baina urrun ikusten da halakorik errepikatzeko aukera. Herri honetan hamarkada bat pasatxoan gertatu den guztia ikusita Lizarra-Garazeko akordioa gertakari txikia dela eman dezake, batez ere gazteenentzat erreferentzietatik bakarrik ezagutzen dutelako edo ez dutelako bizi izan bere eragina neurtzeko adina egongo da halaber gatazka konponbidean jartzeko ahalegin huts gisa, baino baloratuko ez duenik eta ez dago azaldu beharrik unionismo irredenteenak 5 urte daramatzala ura deskalifikatzen. Hala ere, ura oso gertaera garrantzitsua izan zen Euskal Herriko historia hurbilean eta itzulerarik gabeko puntua euskal politikan denbora luzea zeramaten dinamika batzuentzat. Arratsaldeon guztioi, ordubiak pasata iritsi da gurean gaur albistegiari heltzeko unea. Gaurkoan Lizarrako adierazpenaren 25. urte hurrena izpide, izan ere Espainiako Kongresuko EAJ-ko bozeramaile Aitor Estebanek ez du oroitzapenik Lizarra-Garaziko prozesuari lotuta. Harentzat oroitzapen txarra da eta ez zen esperientzia ona izan. Bere aldetik Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusi Arnaldo Otegik prozesu horren norabidea berreskuratzeko deia egin du, baina Esteban ez da horren alde. Konpromiso handia egon zan guztion aldetik eta nire alderditik zinez, benetan, bakea lortzeko eta ikusi genduan etaren aldetik eta ezker abertzaleren aldetik interes politikoa egoala. Gauzak momentu baten baretzeko, bitxura moteko eta gero alde ginen. Orduan, nik ez da esperientzia ona izan egia esan. Entzun dugunez, Estebanek urteurnaren bezperan egunon Euskadin adierazi du Lizarrakoa ez dela esperientzia ona izan, badago honetan Mertxe Izkure Euskal Herria Bilduko ordezkariak akordioak iparrorratz bat irekizuela esanez erantzun dio, entzun. Nik uste Lizarra-Garaziko ituna eta akordio hori nolabaiteko iparrorratz bat irekizuela. Lehendabiziko aldia zen alderdiek, hemengo alderdiek, hemengo sindikalgintzako sindikatuek, hainbat eragile, elkarrekin bide bat urratzeko prest agertzen zirela. Hori ezpada ona, gogora. Nazio askapena OTAN Espainiako gobernabideak eragindako abaguneak gora bera eta masiboa izaten segitu arren diadako mobilizazio nagusiko parte hartze asko jaitsi da berriro prozesuko urteekin alderatuta. Paradoxikoa dirudien arren Kataluniako alderdi subiranista nagusiek, Eskerra Republikanak eta Junts per Kataluniak ia inoiz ez bezalako aukera bat daukate orain Espainiaren gobernabidean eragiteko, baina masiboa izanagatik Biltzar Nazional Katalanak atzo Bartzelonan antolatutako mobilizazio independentista ez zen izan 2017ko erreferendumaren aurretik eta ondoren COVID-19 pandemiara arte egindakoak bezain jendetsua ez da urrik eman ere. Egon da 15.000 parte hartzaile Bartzelonako udaltzaingoaren arabera. Prozesu subiranista ez duten gauzatu eta horrek nola nekea ala etxibena eragin ditu herritarren artean. Politikarloko zein nazioarteko gaiekin jarraiki Txilek minutu bateko isilune bat gorde du Salvador Allenderen kontrako estatu kolpearen 50. urte hurrenean. 1973ko irailaren 11 goizeko 7 altxatu ziren militarrak Ameriketako estatu batuen laguntzarekin herri batasunaren gobernuaren kontra eta eguerdiko 12etarako minutu gutxiren faltan hasi ziren moneda jaudegia bombardatzen Allende presidentearen egoitza hain zuzen ere. Bada atzo 2023ko irailaren 11 ordu horretan bertan milaka txiletar egiten ari ziren hautzi eta isilik geratu ziren minutu batez. Tolu eguna izendatu du Gabriel Boriken gobernuak irailaren
2011. Moneda jauregian, Santiagon, Txileko gobernuak antolatuta ekitaldi instituzional bat egin zuten ere urte hurrenak gogoratzeko nazioarteko hainbat gonbidaturen presentziarekin. Kanpai hotsu batzuek iragarri zuten minutu bateko isilunearen hasiera. Batzuek ukabila altxatuta egin zuten Augusto Pinocheten diktadurak hil eta desagerrarazi zituztenen argazkiak eskuan. Isilunea amaitzean biktimen senideen oihuak entzun ziren esanez, orain eta beti Allende presente, garaipenera arte beti. Eta gizarte arloko gaiei helduta gurera bueltan, Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak 15 urtetik 14 murriztu du Angel Bozarin ezarritako kartzela zigorra. Boza da 2016ko San Ferminetako lehen gauean 18 urteko emakume bat bortxatu zuten 5 gizonetako bat. Erabakia soilik baietz da baietz legea aplikatuta hartu dute. Lehenago ere saiatu zen Boza bere zigorra laguntzen lege hori baliatuta. Lehen instantzian Nafarroako Probintzia Auzitegiak ezezkoa eman zion, aurtengo otsailean epaileek argudiatu zuten 15 urteko zigorra sexu askatasunaren aurkako delituen arauketa berriaren arabera ere ezarri zitekeela. Oraingoan ordea, Auzitegi Nagusiko epaileek ez dute erabaki bera hartu. Auzitegiak berak jakinarazi duenez taldeko 5 kideetako bati ez du zehaztu zeini, baina hainbat hedabideek eman dute Bozaren izena, zigorra murriztu diote soilik baietz eta baietz legea aplikatuta. Dena den, oraindik helegitea jar dakioke erabakiari Espainiako Auzitegiko gorenean. Lerroburuekin bukatzeko bada harridura eragin digun besterik, euriak ez ezik izotz puska mardulek erasan diete Bizkaia eta Gipuzkoako zenbait udalerriri. Atzo arratsaldeko lehen orduan sartu da Kazkabar ekaitza mendebaldetik eta kalte handiak eragin ditu. Bezperako iragarpen meteorologikoak gainditu zituen atzukoan ekaitzak hori dela eta abisu maila igo dute Euskal Herri osoan. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak alerta laranja ezarri du arratsaldeko 3etatik gaueko 10etara Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan prezipitazio handiagatik. Alerta bera ezarri dute Lapurdin, Nafarroa berean eta Zuberoan ere 50 litro ur pilatzeko arriskua dela eta antzera abisu laranja ezarri du AEMET agentziak Nafarroako erdialdean eta iparraldean iluntzeko 8 arte. Eguneko lerroburuak ala heldu diezaiogun eguneko argazkiari Lizarrako adierazpenak 25 urte ditu iraiaren 12 honekin. Ezer baino lehen akordioaren eragina neurtzeko testuinguruan jarri behar da eta testuingurua izugarria zen. Lizarrako Fray Diegoren etxean egindako sinaduraren aurreko hilabeteetan, hilabete geroago Donibane Garazin berretsi zena, herria sentimenduak eta emozioak gutxitan bezala astindu zituzten gertaerez josita egon zen, eta Miguel Angel Blancobil eta egin zeinekin irratia indarrez itxi zituzten arteko aldian hainbat gertaera izan ziren zeintzuek agerian utzi zuten bizitzen ari zen egoera lazgarria. Lizarrako adierazpena jarraian minutu batean. Euskal Herrian demokrazia sakondu behar duela, hau da, Euskal Herriaren etorkizuna nolakoa izango den Euskal Herritarrek beren hitzaren bitartez adierazi behar dutela. Euskal Herriak hitza eta erabakia izan behar du. Gurean gaur magazinean Jonan Sa politologoa izan dugu gaurkoan gonbidatu nagusi gisa eta halaxe iritzi dio berak gaiari. Ulertu behar dena da akordio horren dimensioa eta edukia. Zeren akordio horren edukiaren barruan zegoen punturik segurazki importanteena edo maila politikoan importanteena zen Euskal nazioaren aitortza eskatzea, bai Frantziar estatuari eta bai
Espainiar estatuari. Eta horrek posible egiten zuen nolabait borroka armatua alde batera uztea, bide sozial eta politiko bati egiteko. Lizarrarazeko sinatzaileek gehiengoa ordezkatzen zuten. Nik uste hori oso importantea dela ere gogoraraztea. Gauzak horrela nazio askapen mugimenduaren helburuak berretsi eta ziklo politiko berrirako indarrak bilduko ditu sortuk hilaren 23an egingo duen nazio ekitaldian. Arrasaten egingo dute 6. nazio konferentzian eta arratsaldeko ekitaldian parte hartzeko deia egin dute. Hamarkada bat pasatu da euskal independentismoak euskal jendartearen nahiarekin bat eginez, gatazka politikoa konpontzeko ario berri bati atea ireki zionetik. Sortu, Euskal Herriaren askapen nazional eta sozialaren aldeko ibilbidea jaso eta ziklo berrira egokitzeko aleginetan dabil horrezkeroztik. Euskal Herrian, independentziarako indarra biltzen segitzeko anbizioarekin begiratzen diegu lanurte berriari eta datozen urteei. Gure proiektu politikoan berresteko eguna da gure komunitatearentzat. Helburu guztiak lortu arte, borrokan jarraitzeko zin egitea. Nora eta Laura ziklo ez mintzo dira aurtengo honetarako egin duten kartelean. Badoazen ziklo zaharrez eta badatozen ziklo berriez. Nazio askapena otan Espainiako gobernabideak eragindako abagunea gorabera eta masiboa izaten segitu arren diadako mobilizazio nagusiko partea ze asko jaitsi da berriro prozesuko urteekin alderatuta ikusi. Tradizioa bete eta EAJak eta Euskal Herria Bilduk ordezkaritzak bidali zituzten diadara biek ala biek egin zituzten ore eskaintzak Rafael Casanovaren monumentuaren aurrean Bartzelonan. Horrez gain erabakitzeko eskubidea aldarrikatu zuten biek entzun. Orain, gaur, betetzen da, 1923an, Aliantza Hirukoitza delakoaren akordioa, Katalan, Euskaldunok eta Galiziarren arteko akordioa izuzen ere. Hori izan zen, gero 1923an gauzatu zen Galeuska akordioa. Negoziazioa, elkarrizketa eta akordioa izan behar da bidea, geure eskubide justu eta demokratiko horiek lortzeko ahalbideratzeko. Aurtengo diada aurrekaririk gabeko testuinguru berezian ospatzen ari gara, Espainiako estatuan gobernu aurrerakoia osatzeko aukeraren aurrean independentistok aukera historiko bat daukagulako, eta aukera da indarrak batzea eta agenda partekatu bat adostea. Euskal Herriko eta Kataluniako gizartearen aldarrikapenei erantzungo dien agenda bat. Partida hau alkarrekin egitea, jokatzea da Euskal Herria Bilduren apostua, horrela
ziur gaudelako urrunagora iritziko garela. Une historiko hau aprobetzatzeko, behar dan maila emateko politikoki eta daukaguzan lurralde arazoei irtenbideak eman behar dizkigula danon artean eta negoziazio honetan usteot merezi dauela ausardiaz jokatzea. Diadaren bueltakoak alaga izolatuta Euskara, autogobernua eta Euskadik Europako Batasunean parte hartzea dira Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak Euskadiren etorkizuneko proiekturako planteatu dituen zutabe nagusiak. Ez egingo den politika orokorrari buruzko eztabaidan horietaz mintzatuko den arren, atzo zabaldu zuen bere solasaldiaren laburpena. Euskarari dagokionez, dokumentuak dio Jaurlaritza Euskararen sustapenerako ekintza plan berria garatzen ari dela eta legealdia amaitu baino lehen onartuko duela plan berri horrek zehaztuko du zein izango den hurrengo 10 urteetan hizkuntza politikak hartu behar duen norabidean eta Euskararen aholku batzordean lantzen ari dira. Horrez gain autogobernua orainaren eta etorkizunaren giltzarria dela dio Urkulluk, baina azken urteetako balantzea gazi gozoa dela. Alderdi positiboen artean nabarmendu du autogobernuaren batzordearen barruan aurrerapenak egon zirela estatutua erreformatzeko, hala ere bere aburuz ez diren nahikoak izan arau akordio bat lortzeko, baina ziur dago funtsezkoak izango direla etorkizuneko adostasunei eusteko. Beste gorabehera bat izan da abiadura handiko trenaren inguruan. Frantziako estatuko ingurumen agintaritza duela egun gutxi bildu zen eta esan zuen ez duela baloratuko Bordele eta Tolosa artean egin nahi den linea berriaren bideragarritasuna hego-mendebaldeko trenbide plan handia delakoak izango lukeen inpaktua jasotzen duen txostena zaharkituta dagoela iritzita eta 2014ko txosten hori ez duela baloratuko eguneratua izan arte. Balazta sakatuta doaz abiadura handiko trenarekin, aurrera egin nahi eta ezinean. Frantziako estatuko ingurumen agintaritza joan den astan bildu zen HTaren inguruan hitz egiteko. Bordeletik Tolosara joango den linea baloratzeko alde batetik eta Tolosa eta Akize batuko dituen linea zaritzeko bestetik. Baina ezin izan zuen abiadura handiko linea berriari buruzko baloraziorik egin ingurumen txostena zaharkitua dagoela iritzita. Horrek Euskal Herriarekin bat egingo lukeen lineari eragiten dio, hain justu Frantziako agintariek egindako kalkuluen arabera, 2 hamarkada barru Euskal Herrikoa delakoarekin bat egingo lukeenari. Hala jakinarazi du Maite Ubiriak kazetariak naizen argitaratutako artikuluan. Ingurumen agintaritzak azaldu du proiektua aztertzeko aukeratutako perimetroa edozein dela ere, bai linea berriak Tolosatik iparraldera izango duen eragin zehatza, bai hego-ekialdeko trenbide plan handia, oro har ingurumena babesteko kodean agertzen diren hainbat gairi buruz jasotako erantzunak zaharkituta edo osatu gabe daudela. 2014an aurkeztutako txostenetik ingurumen araudiaren arloan izan den bilakaera eguneratu gabe dagoela. Duela ia hamarkada bateko adierazpen horretan ingurumen agintaritza gogorarazi zuen kontuan hartu behartzela euskal paisaiaren balio nabarmena, bere haranekin eta lurraldean sakabanotutako habitat girotuarekin. Eta konpentsazioak aurreikusi bartzirela 600 hektarea baso suntsitzeko, lehendik zegoen linearen ordezko trazadura bat egiteko. Horrela gobernu erakundeako hartarazi du ezingo duela baloraziorik egin eguneratutako txosten hori aurkezten ez zaion bitartean. Txosten horrek hainbat gairi erantzun beharko lieke. Hala nola lurraldearen artifizializazioari berotegi efektua eragiten duten gasen isuriei eta trenbideak naturgunetan lotzeko proiektuaren beste inpaktu batzuei. Ildo horretan txostena eguneratu gabe izatea eragozpen bada abiadura handiko trenaren proiektuarekin jarraitzeko orduan. Bordele Tolosa linearen eraikuntza 2024an abiatu beharko litzateke, 2032an martxan jartzeko. Baina martxa honetan ez dira puntual hasiko. Eta gaizolatuta aipatu dugu lerrobuetan ere kalte handiak eragin ditu Kazkabar ekaitzak Bizkaian eta Gipuzkoan. Kazkabarra euri zaparra zakarrak eta harria ere bai. Bizkaian eta Gipuzkoan hainbat puntutan denboraleak kalte handienak eragin ditu. Igorre da puntu kaltetuenetako bat, Arratian. Tamaina handiko izotzezko harriak erori baitira, autoetxe eta gune ugari kaltetu ditu. Gaur kalte horiek zenbatzeko eguna dute askok. Auto askorek kristalak hautsi ditu eroritako harriak, mailatuta ere bai eta etxeetako zenbait teila lurrean.
Igorreko udal hartu emanetan da Bizkaiko Aldundiarekin, diru laguntzak bideratzeko. Bestalde Igorretik gertu Diman ere gogor jo du denboraleak, txingorra kalteak eragin ditu, Durangon ere bai, eurizaparra mardule gainera, Gipuzkoan batez ere Eibarren, Elgoibarren eta Mutriko sortu dituzte arazoak. Estoldek ezin izan dute ur guztia hartu eta kaleetan eta lokaletan pilatu da ura, baita horietara sartu ere. Kaleek erreken itxura hartu dute, dozenaka litro pilatu dira oso denbora gutxian. Eta Nafarroako herriberan 3.000 hektarea soro badira kaltetutakoak, asteburuan izandako eurite eta kazkabarraren ondorioz. Nafarroako gobernuak Zintruen Igo, Koreia eta Fitero hondamendi eremu izendatzea eskatuko du. Kazkabarra kalte handienak mahastietan, olibondoetan eta almendroetan. Hainbat nekazarik galdutzat eman dute uzta osoa. Etxe eta auto askotan ere konponketak beharrezkoak izango dira, eta horiala kalte ordainak eta laguntza jasotzaldera aipatutako 3 herriak hondamendi eremu izendatzeko premia ikusten dute. Baina ekaitz giroa ez da amaitu, gaur ere ekaitz giroarekin jarraituko dugula aurre ikusten da eta ikusi beharko gaurkoak zer dakarren. Bestelakoan gizartarloko gaiekin jarraikin, herritarren ehuneko 4 benetako pobrezia bizi dira Eusko Jaurlaritzaren arabera. Azken hamarkadako ehunekorik txikiena bada ere, gero eta herritar gehiago bizi dira ongizate faltaren arriskuan. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako pobrezia adierazleak neurtzeko pobreziari eta gizarte desberdintasunei buruzko inkesta egin du aurten ere Eusko Jaurlaritzak. 10.000 pertsonak baino gehiagok hartu dute parte galdeketan eta emaitza nagusien arabera hobekuntzak izan dira aurreko urteekin konparatuz, benetako pobreziaren ehunekoa esaterako azken hamarkadako txikiena izan baita 2012an biztanleen ehuneko 5,3 bizi ziren benetako pobrezian eta 2022an ehuneko 4. Pobreziaren inguruko pertzepzio subjektiboa ere aldatu eginda eta herritarren ehuneko 2,4 baino ez dute beren burua pobretzat hartzen duela 10 urte berriz ehuneko 0,6 gehiagok. Ertzaintzak eta Gasteizko udaltzaingoak 2 familia etxegabatu zituzten atzo sarraia gile baten laguntzarekin. Etxegabetzeak gelditu oihu artean Gasteizko Pradokaleko 4. zenbakia desjabetu zuten eguerdian. Gasteizko etxebizitza sindikatuak eman zuen abisua eta dozenaka lagun elkartu ziren han etxegabetuei babesa adierazteko eta etxegabetzea gelditzea aldarrikatzeko. Sindikatuak jakinarazi duenez, familia horiek talde kriminal baten iruzurraren biktima izan ziren. Martxoaren hasieran udaltzaingoak 3 gizon atxilotu zituen Gasteizen etxebizitzen alokairuan iruzur egiten zuen talde kriminal bateko kide izatea egotzitan. Azaldu zutenaren arabera 30 pertsona ingururi egin zieten iruzur eta hainbat kasutan mehatxatu ere egin zituzten. Kontraturik gabeko gelak berralokatzen eta erroldak faltsutzen aritu ziren. Egoera hala beste etxegabetze baten berri eman zuen joan den astean Goierriko Kontseilu Sozialistak gaur izan da Idiazabalgo Arima Sagasti auzoan eta salatu dutenez etxegabetu duten laguna kalean geratzeko arriskuan dago. Honekin lan arlora salto 54 urteko langile bat hil zen joan den ostiralean Iraiaren 5 hain zuzen ere Elorrioko baso eremu batean lanean ari zela lan istripua izan eta 3 egunera labek ohartarazi du 9 eguneko epean 4 langile hil direla beren lanpostuan. Dirudienez, zuhaitz batek buruan jo zuen Elorrioko baso eremu batean lanean ari zela. Oinaseko Explotación Forestal Zaldupe SL enpresan lan egiten zuen. Labek salatu du heriotza horrekin dagoeneko 36 direla gutxienez, aurten lan istripuz hildako langileak era berean ohartarazi du aintzat hartzekoa dela basogintza sektorea langile gutxi hartzen dituen sektorea izanik urtero gertatzen direla heriotzak bertan. Langatazketan berriz EITBko irratietan 3 greba egunera deitu dute, inposizioen aurka hilaren 14an eta 26an eta urriaren 19an izango dira lan uzteak salatu dute, lan hitzarmena ez dela berritu 13 urtean.
Grebak Izpidelak eta Labek greba mugagabea deitu dute Galdakaoko Bibero adingabeen zentroan lanpostuen defentsan eta kaleratzeen aurka. Zentroa Bizkaiko Foru Aldundiaren zerbitzu bada, baina Emankor taldeko Landalan enpresak kudeatzen du. Azken urtean 50 langile izatetik 19 langile izatera pasa dira kaleratzen ondorioz, eta horrez gain lan baldintzak nabarmen okertu dira. ELA eta LAB sindikatuek greba mugagabea deitu dute Galdakaoko Bibero adingabeen zentroan lanpostuen defentsan eta kaleratzeen aurka. Zentroa Bizkaiko Foru Aldundiaren zerbitzu bat da, baina Emankor taldeko Landalan enpresak kudeatzen du. Azken urtean 50 langile izatetik 19 langile izatera jaitsi dira kaleratzengatik eta era berean lan baldintzak nabarmen okertu dira. Adierazi nahi dugu azken urteotan administrazio publikoak Bizkaiko Foru Aldundiko gizarte ekintza sailak hain zuzen ere tratatu gaituen moduagatik. Honekin batera, adingabeen ardura eta langileon kontratazioaren ardura izan duen Landalan elkartearen utzikeria salatu nahi dugu ere. Aldundiak zein Landalanek mespretxatu egin ditu 2 hamarkadatan zehar egindako sakrifizio guztiak, eta enplegu regulazioko espediente batekin erantzun digute, 19 lagun kalean utziz. Ratio falta itundutako plazak baino erabiltzaile gehiago, langileen lan osasunare arriskuan jarri du. LAB eta ELA sindikatuek azpimarratu dute publikoak izan beharko luketen eta Aldundiaren menpe dauden zerbitzuen privatizazioa miseria dela langileentzat. Beste behin ere, argi geratu da publikoak izan beharko luketen eta Aldundiaren mende dauden zerbitzuen privatizazioak langileen miseria dakarrela. Horregatik, langileon mobilizazio ziklo bat astea erabaki dugu. Sindikatuek hainbat bilera egin dituzte Landalaneko zuzendaritzarekin eta Sergio Murillo Bizkaiko Foru Aldundiko gizarte egintzako arduradun eta zerbitzuaren titularrarekin. Bilera horietan Landalanek adierazi zuen ez zuela ikusten zerbitzua emateko aukerarik eta iragarri zuen utz egingo ziola zerbitzua emateari Aldundiarekin hitzarmen amaitzean. Gauzak horrela foru erakundeak zentroa itxi eta 16 pertsona kaleratzea erabaki du. Honekin lan gatazken bueltakoak ala festegi erreparatuko diogu. Jarraian izan ere Gasteiztarrek Jolariztuko erromeria ospatu zuten atzo astelehenarekin. Ikus dezagun jarraian nola igaro zen festa. Eta Araban garela bada besterik, Gasteizko nazioarteko magia magialdian bere bigarren egunean sartu da. Zaleek Ignacio López Latinoamerikako magia txapelunaren ikuskizunaz gozatu ahal izango dute gaur arratsaldean. Gainera, jaialdiak magia eta zinema elkartuko ditu gaurkoan ere.
Musikari helduta ordea, soinuan bata eta txistuan bestea, bi musika tresnetan erreferentetzat hartuak dira Gorka Hermosa eta Garikoitz Mendizabal, nazioartean maiz sarituan, Hermosak konposatutako lanak mundu osoko orkestreko izan dituzte urteotan, eta Mendizabalek berriz urteak daramatza frogatzen txistua molde eta joera askotara egokitzen dela. Nork bere aldetik osatu dute beren ibilbidea, baina elkarrekin ere aritu izan dira. Orain beste urrats bat egin eta elkarrekin ondu dute Sustraien matxinada albuma. Eguneko berriak ala gaurkoan Jonantza politologoa izan da gurean gaur magazineko elkarrizketatu nagusia eta egin diogun elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian Lizarrako akordearen 25. urteurrena izpide ez galdu. Mabiterdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Jon Altza, analista politikoa. Kaixo, Jon? Eta eskerrik asko gurean izateagatik. 25 urte bete dira Lizarrako adierazpena aurkeztu zutenetik, mugarria izan zen estreineko aldiz, hainbat alderdiren eta erakundeen artean adostasuna lortu zuterako, ezta? Baina azkenean zapustu zen, baina landare mende laurden batek ematen duen perspektibarekin, zein da egiten duzun balorazioa? Gaztea ginela, orduan, hori da lehenengo balorazioa, ez? Egia, Lizarra Garaziko akordioa oso momentu historiko zehatzean gertatu zela, ezta? Oso gatazkatxoa zen garai eta momentu batean, eta gatazka horrek hartu zuen dimensio sozial, politiko, militar bat, esango genuke oso handia izan zena momentu hartan, ezta? Eta Euskal Herriko hainbat eragilek bereziki, eta aipatu behar da, egon zela alderdi politikoen buruz agitzen borondate bat, baina aurrekari batzuk ere egon zirela, Euskal Sindikalismoak ere batasun bat lortua zuelako, Lizarra Garaziko akordioa sinatu baino lehenago, ezta? Hori ere mugarri historiko bat izan zen hori baino lehen, zeren aurreko urteetan Ajurianeko maila, Ajurianeko paktua 1988an sinatu zen, eta mahai horrek nolabait bilatu zuena zen, hor bi interpretazio historiko daude, baina nagusiki bilatu zuena zen ezker abertzalearen isolamendua, ezta? Eta horre inguratu zitzaion narratiba oso bat, oso errepresiboa izan zena, ezta? Handikan 10 urtetara Lizarra Garaziko akordioa, inongo zerikusirik ez zeukan bestelako akordio bat izan zena, ezta? Eta hor, ulertu behar dena da akordio horren dimensioa eta edukia. Zeren, akordio horren edukiaren barruan zegoen punturik segurazki importanteena, edo maila politikoan importanteena zen Euskal nazioaren aitortza eskatzea, bai Frantziar estatuari eta bai Espainiar estatuari. Eta horrek posible egiten zuen nolabait borroka armatua alde batera uztea, bide sozial eta politiko bati egiteko. Lizarra Garaziko sinatzaileek gehiengoa ordezkatzen zuten. Nik uste hori oso importantea dela ere gogoraraztea. Eta beraz, bide horri ekizitzen eta bide hori gainera trasladatu zen gero akordio instituzional askotara, Euskal Herriko iaia udal guztiak nolabait banatu ziren edo gobernuak osatu ziren Lizarra Garaziko indarren babesarekin, eta beraz, bai, esan duzun bezala, momentu historiko oso importantea izan zen, ezta?
momentu historikoa, akordioaren dimentsioa eta edukia aintzat hartuta, eta egon gainera, kanpotik ikusita, horrelako akordio bat ikustea EAJ eta EH Bilduren artean, zaila egiten zaigu, ez da? Bai, bueno, ez kanpotik edo urrundik, ez? Beste garai batetik, ez? Bai, noski garai hartan, ez zegoen Euskal Herria Bildurik, oraindik urte asko falta ziren bildu osatzeko, ez da? Momentu honetan agian EAJ eta Euskal Herria Bilduk horrelako akordio bat ez egiteko arrazoi nagusia segurazki ez da biek ala biek ez ikustea nolabait bide hori edo beraien artean lehia bat egotea. Nik uste dut arazoa ez dela lehia, orduan lehia ez lehia, baina okerragoa zen egoera batean geunden, ez da? Iaia konfrontazio batean geunden, orduan arazoa ez da lehia, nik lehia politiko ez dut gaizki ikusten, EAJ eta EH Bilduren artean, gaina pentsatzen dut ona izan daitekela proiektu ezberdinen arteko lehia bat edukitza Euskal Herrian. Beraz, iruditzen zait arazoa ez dagoela hor. Arazoa gehiago dagoela ez dela ikusten, momentu honetan, esperientzia historikoen arabera, Espainiar estatuari nolabait hemendik modu edo planteamendurekin aurre egiteko modurik. Alegia, Elizarra Graziko akordioak azkenean bi dimensio ditu. Bata akordioa eta bestea da akordio horren ondoren datorren konfrontazioa. Konfrontazioa kasu honetan estatu espainiarrak egingo lukeenarekin. Ez da, orduan, nik uste dut momentu honetan ikusita Kataluniako esperientzia eta beste hainbat gauza momentu honetan euskal soberanismoak ez daukala marraztua bide bat edo modu bat nola aurrera egin soberanismoaren bidean, ez da? Euskal Herri mailan ez, baina atzo diada eguna edukizuten Katalunian, zein da egiten duzun irakurketa edo argazki nagusia egun horretakoa? Argazki asko egoten dira egun horretan, horrela bote prontoan eta atzo ikusitako horrekin ikuste dut iazko diadarekiko askoz patxadatsuagoa izan zela, eta hori oso esanguratsua da Espainiako investidura negoziazio batzuen aurrean gauden momentuan. Beraz, esan daiteke atzo ikusi izan, ez nioke batasuna dituko baino, baretasuna bai manifestazioan parte hartu zuten milaka herritarroiek eta alderdien artean, horrek nolabait erraztu egiten du investidura horretan pauso hori ematea. Ez da, noski, amnistiaren legea dago ratzean, hori egongo ezpalitz eta hori diada baino lehen, eta hori noski independentisten exigentzia bat izan da, alegia diada iritsi baino lehen amnistiaren gaia agendan ahalik eta aurreratuena egotea, eta horrek nik uste dut egin duela posible diala nahiko razonable eta lasai bat edukitzea, ez da? Madrilgo investidura saioak ditugu mahai gainean, eta Kataluniako alderdiek Sánchezeko investidura hori negoziatzeko aldarrikatzen dute amnistia legea eta autodeterminazio legea. Uste duzu posible izango dela? Ez inondik ere, nik uste dut ez dutela zehazki aldarrikatzen autodeterminazioa investidurarako. Momenturen batean, Puigdemontek bai mahai gainean jarri du exigentzia dezagun amnistia lege egin daiteke investidura baino lehen. Denbora dago, zeren, Feijóoren zera historia honekin eta horrek aukera batzuk ireki ditu lasaiago hitz egiteko ere, ezta? Baina autodeterminazio eskubidea ez dago taula gainean eta ez da baldintza bat izango inongo momentutan investidura hori egiteko. Nolabait, esaten ari direna alderdi independentistak esaten ari direna da, ez diotela alde bakartasunari uko egingo, ez diotela bere aspirazio nazionalei uko egingo, eta beraz autodeterminazioaz hitz egin behar dela, eta hori mahai gainean jarri behar dela, baina hori beti jartzen da mahai gainean. Inongo momentuan ez da lotuta egongo investidura bati. Beraz, alde horretatik hori aktore guztiek nolabait badakite eta horrela aitortzen dute. Eta iruditzen zait, Katalunian ere inork ez duela pentsatzen autodeterminazio eskubide hori mahai gainean jarri daitekenik baldintza moduan, ezta? Amnistia legea kongresuan naiz eta onartu, gero senatura igaro beharko luke eta senatuan PPk du gehiengoa. Orduan, zaila izango litzateke amnistia lege hori onartzea, ezta? Hor ikusi behar da amnistia legearen edukia ze modutan planteatzen den, zer dan amnistia bat. Amnistia bat
ez da erabaki anti-errepresibo huts bat. Ez da barkamen bat, barkamena da indultoa, beste figura bada, ezta? Amnistiaren lege batek dimensio politiko oso sakona dauka, eta ondorio eta deribatu asko dauzka, eta bai garaipen politiko oso handi bat izango litzatekeela Kataluniako independentismoarentzat, horrela bere horretan amnistia lege bat onartzea. Hori legala da, nik ez dakit zehazki senatuak benetan ze aukera dituen hori gelditzeko. Moteltzeko bai, seguro, eta komplikatzeko, eta bar. Hor, arazorik handiena Feijóok esan duena, eta da, konstituzionalak, epaitegi konstituzionalak hori gelditu egingo duela, eta horretarako daudela, PP-ren epaileak tartean. Hori bai, eta hori oso posiblea da, eta hori egin dezakete, eta saiatu daitezke modu oso arbitrarioan hori egiten. Ordan, nola planteatuko duten hori juridikoki, politikoki, ni ez naiz horretan zehazki aditua, iritzi ezberdinak entzun ditugu, posible da, kuriosoa da, lehen Madrileko ezkerrak esaten zuenean ezinezkoa zela amnistia lege bat egitea, orain esaten dute posible dela, ordan, hor ja, badago ja aldaketa bat. Beraz, terminoak ikusi beharko dira eta ulertu beharko dira. Gobernuaren edo gehiengo parlamentarioaren eskuetan dagoena egingo dute. Tribunal Konstituzionalaren eskuetan dagoena, segurazki ezingo dute egin. Aipatu dugu Kataluniako auzia, nola ikusten dituzu egun Ezker Republikana eta Juntzen arteko harremana? Nik uste dut, azkeneko Kongresuko Espainiako hauteskundeetan biek jaso duten, batez ere Ezkerrak, baina Juntzek ere bai, biek jaso duten zartakoaren ondoren, iruditzen zait, hausnarketa momentu batean daudela. Eta iruditzen zait, zartako hori asko, irakurketa asko egin dira, Eskerra jetxi egin dela Madrilen egin duenaren gatik, ez dakit oso sostenigarria diren analisi horiek. Nire ustez, independentismoaren arazorik handiena eta oso identifikatua dagoena duela urte batzuetatik ona da, batasunik eza. Eta hor sufritzen du benetan independentismoak ez da, inbeste ze taktika erabiltzen duen Madrilen aurrean da, ea benetan gaiden herri batasun bat edo Kataluniako aldarrikapenen inguruan batasun bat osatzekoa. Eta ez dira gai, eta horrek desgastatu egiten du, bai Ezkerra, bai Junts eta baita KUP ere. Hiruak desgastatzen ditu. Beraz, iruditzen zait, hausnarketa bat egin beharko dutela, uste dute Junts momentu honetan egiten ari dela ere, analisi nolabait errealistago bat, baina ez kasualitatez. Momentu honetan badaukatelako giltza bat eskuan eta giltza hori erabiltzeko prest daudelako. Orduan, okerrago ezin duten ez egon, pentsa dezakegu gauzek hobera egingo dutela. Puigdemontek joan den astean agerraldia egin zuen eta bertan errepresioa amaitzeko eta amnistia lege bat onartzeko eskatu zion Sánchezen inbestidura negoziatzeko. Puigdemontek berriro ere garrantzia edo berreskuratu zuen agerraldi horren ostean, zein da egiten duzun analizia? Puigdemontekoen daukala momentu bat politikoki oso interesgarria beretzat, eta gainera, jokoan dagoena ez dela bakarrik amnistia bai edo ez. Jokoan dagoena Kataluniar independentistek eta kasu honetan Juntzek ze paper jokatuko duten urrengo urteetan estatuko politikan eta ondorioz, nolabait bumeran moduan, Kataluniako politikan ere bai. Eta iruditzen zait, aukera hori pasatzen, Puigdemontek ez duela inundik ere utziko, eta oso nire ustez politikoki irrazionala ditzatekela, adibidez ANC atzoko diadan planteatzen zuen, esaten zuen edo independentzia edo berriz hauteskundeak Espainian. Hori ez da razonablea. Hori da esan dezakezun gauza bat, eta agian esan egin behar du hori ANC-ekin, nien esartuko ANC zer esan behar duen eta zer ez. Baina Puigdemonten tokian jarreta hori ez da arrazoizkoa, eta ez dut uste hori egingo duenik, ez da? Sánchez babes bila dabil momentu honetan, eta PSOEko burua koalizio kanarien babesa lortzea espero du oraindik, eta hori horrela izango balitz, Juntzen aldeko boska ez luke beharko bigarren itzulian, bakarrik abstentzioa. Nola ikusten duzu giroa? Koalizio kanariaren babesa egia da importantea dela, baina determinantea izaten jarraitzen du Juntzek. Hor, 171 horretan, hor kontua Koalizio Kanariak PP-rekin gobernu akordea daukala Kanariar uhartetan eta asko komplikatzen zaiola Sánchezin olabait babesa ematea. Horan, Koalizio Kanariak egin dezakeen gauza bada Feijóo babestu,
lehenengo itzulia, ematen du ahaztu egin zaigula Feijóo aurkeztuko dela inbestidurara, beraz, Feijóo babestu dezake, eta gero ikusita horre ikutxe egiten duela, Sánchez babestu dezake, estabilidadearen izen, eta batez ere gauzak lortzeko politikoki, ezta? Baina Juntze jarraitzen du izaten beharrezkoa, abstentzioa izan edo baiezkoa izan, duela aste batzuk ezakiz ere esango nukeen, baina oraintxe bertan ez diot ikusten sekulako desberdintasunek, ezta? Feijóo aipatu duzu, Feijóoren inbestidura, eta Feijóoren inbestidura erraztuko lukeen ahotsak ere entzun ditugu egunetan, adibidez, Oiotako kideen artean. Zer analizi egin genezake, une honetan Aiotaz? EAJak ez leukake arazorik Feijóoren inbestidura bat babestekoa, ez leukake arazorik, Mariano Rajoyren aurrekontua babestu zituzten, beraz Feijóorekin, Mariano Rajoyren ondorengoa denarekin, ez lukete arazorik izango, baldin eta horrek ez palu suposatuko Vox tartean egotea. Ordan, EAJak ez du babestuko Feijóo, ez du babestuko, Feijóok ez du lortuko EAJaren babesa, EAJak ezin duelako Vox ekuazioan dagoen ezer babestu, ezin duelako ez bakarrik EH Bildurekin lehia bat daukalako hemen, eta horrek suposatuko lukelako sekulako ondamendi politikoa, ez da EAJaren zat, baizik EAJaren barruan ere sekulako zalaparta sor lezakeelako horrek, ez? Voxek jarraitzen du izaten marra gorri bat dene guztete EAJaren zat, PPk ez. PPrekin EAJak akordioak egiteko ez dauka inolako arazorik, eta ikusi dugu Foru Aldundian abez Gipuzkoan egindako akordioa, edo Durangon, eta garreta garza. Feijóo aurkeztuko da, hala ere zenbakiak aintzat hartuta, badirudi ez dela aukeratua izango, Sánchez hurbilago dabil, uste duzu posible izango dela Sánchezen inbestidura? Bai, Feijóo hori, esan duzu badirudi, eta grazia egin ez, ere, badakigu historian zer nolakoak gertatu diren, ez? Espekulatu izan da, nolabait boto sozialista edo erosi zitzaketela, edo nolabait PSOEen adibidez, Alfonso Guerra edo Felipe González edo Joaquín Legina, edo PSOEen ezagutu ditugun Lizarra Garazin garaia hartan PSOEen zeuden peso pesatu edanak, ez da, badakigu zer pentsatzen duten, nahiago dute Feijóo Sánchez baino, ez, horrela da, ez, orduan, hor, 5 diputatu sozialista nolabait erostea, eta dena da posible, hori gertatuko balitz, nik uste sekulako zera izango litzatekela, sekulako eskandaloa, ez da. Pedro Sánchez, nik uste presidente izango dela, horian ere iritzia, ez zuzen ere, lehenik eta bain, Pedro Sánchezek erabaki duelako presidente izango dela, berak erabaki egin du, bera prest dago aurkezteko inbestidurara eta inbestidura hori irabazteko, eta horrek suposatzen duen guztiarekin. Yolanda Díaz Bruselan egonda. Bruselan egonda, komunikatu bateratu bat egin dute Puigdemontek eta Yolanda Díazek. Hori oso seinale ona da Pedro Sánchezentzat, nolabait badagoela hor aurrerapen garrantzitsu batzuk ematen ari direla. Nolabait egiten ari den guztiak adierazten du Pedro Sánchez presidente izango dela. Bestalde, Andoni Ortuzarrek deiari eskainitako elkarrizketa batean, bere alderdia Puigdemonten gana hurbiltzen ari dela adierazi zuen, Pedro Sánchezen aurrean, EH Bildu Esquerra Republikanari kontrapisua edo egiteko. Nire susmoa da, Andoni Ortuzarrek nahiko lukeena Esquerra Republikanarekin akordioak egitea dela, ezta? Badago ardaz bat, Esquerra eta EH Bilduren artekoa, egia da, gauz askotan ez direla batera joan, baina badago batasun moduko bat, egun hauetan EH Bildu gaur bertan Mertxe Ezpuruak ere jarraitu da azpimarratzen, nola den batasun hori independentisten artekoa oso importantea den. Egia da, hor egontzen akordio bat, independentisten artean, Kataluniarrak, Euskal Herritarrak eta Galiziarrak, eta nolabait Madrilen independentziaren alde indarre egitekoa, uste dut 2018an edo uste dut izan zela, eta horre EAJ kanpoan gelditu zela, bere borondatez, eta orduan, Juntzekin elkartzeak suposatzen du, nolabait Juntzek ere aldatu egin beharko lukela bere estrategia. Ez delako bateragarria gauza bada, EAJak adibidez Xabier Triasekin harreman onak edukitzea edo konberientziaren munduko hainbat zerarekin, zuzendarirekin eta
harreman onak edukitzea. Baina lehendakaria eta Puigdemonten arteko harremanak, Urkullu eta Puigdemonten arteko harremanak bere garaian mentzat, ez badira goitik bera aldatu guztiz gaiz zapuztuta zeuden, gogoratzen dugu 2017ko urrian Urkulluk ze saiakera egin zituen Rajoyrekin eta barba Puigdemonten erabaki horiek eta baldintzatzeko, eta iruditzen zait zaila dela. EAJaren aldetik jokaldi inteligentea esango nuke baino gehiago beharrezkoa. EAJari ondo letorkioke konbergentzia itzultzea, nolabait, elkarrekin garai batean osatu zuten elkar ulertze hura berriz ere martxan jartzeko. Konbentzio konstituzionala Espainiako gortean egitea proposatu du Urkulluk, alderdi politikoen eta autonomia erkidegoen parte hartzearekin. Izan ere, badirudi lurraldeen gaia erdigunean egongo dela agintaldi honetan. Bueno, oso baikorra izatea da hori, ez da neuzek garbi dago, asmatzen baldin bada gai horretan indarre egiten, egon daitekela gai hori hor, baina gauza bat garbi eduki ezagun. Alderdi sozialista estatu alderdi bada. 1978ko estatu hau Suarezek montatu zuen, baina gero alderdi sozialistak garatu zuen errealitatean, ezta? Alderdi sozialistak eta tribunal konstituzionalak. Orduan, alderdi sozialista estatu alderdi bada. Alderdi sozialistak ez du estatuaren nolakotasuna aldatuko. Eta iruditzen zait hori, geure buruari errepikatu egin behar digun gauza bat dela. Inork ez dezan, kea saldu, zen edut. Gauza bada, gai territoriala mai gainean jartzea, eta ez eta hitz egingo dugu gai territorialari buruz. Eta beste bada, gai territorialean deus egitea. Kongresuan euskeraz hitz egin ari izatea ez da gai territorialari heltzea. Bruselako zeran, Estrasburgon katalana ofizial egitea, ez da gai territorialari heltzea. Gai territorialari heltzea da konstituzioa aldatzea. Konstituzioa aldatzea, beraz, Espainiar estatuaren izaera juridikoa nolakotasuna eta konstituentea eraldatzea. Eta hori ez du inoiz egingo alderdi sozialistak. Ez du egingo nun eta ez dagoen behartuta horretara, edo bestelako indar batzu sartzen diren tartean. Orduan, gai territoriala hitz egiten dugunean, edo konbentzio konstituzional bat, nun eta Espainiako gorteetan, eta Espainiako gorteak dira, Espainiako soberania nazionala ordezkatzen duten gorteak, edo parlamentu bat da, non Euskal Herria, Katalunia, ez gauden onartuak hor nazio bezala. Beraz, Espainiako gorteetan egin ditzakezun, nahi dituzun konbentzio konstituzional guztiak, baina hor gu ez gera egongo Euskaldun bezala. Guk hor parte hartzen dugu espainol bezala. Hori da konstituzioak esaten duena, eta beraz, hortik ez gara mugitu goran. Beste gauza da, gaia mai gainean jartzea. Eta hori ondo iruditzen zait. Eta guazen gaia mai gainean jartzea. Guazen horrekin proposatzea konbentzio konstituzional bat, nahi duzun guztia. Egin dezagun, gai hori presente egon dadin Euskal Gizartean eta Espainiako agenda publikoan. Ados nago, baina ez dezagun espero, lehen Lizarra Garazirekin hasi gara, ez da? Lizarra Garaziren filosofia noski bestelakoa zen. Ez esaten gero, guazen indar bat egitea hemen, guazen bide konstituyente bat abiatzea hemen, Lizarra Garazik garatu nahi zuen horretaraino, udalbiltzaren sorrera berez horretarako ere bazen, ez da, instituzio propioak sortzearena. Orduan, biak beharko dira. Beharko da bide alde bakarreko bat, pixka Lizarra Garazik berritu bat izan daitekena edo dena delakoa, eta gero beste alde bat non Espainiako politikan eragiten saiatuko den etengabe, gai hauek edo gure interesaren zezkion gaiak hor jarriz. Baina hurrengo legegintzaldian ez da aldatuko Espainiako izaera territoriala. Uztaileko hauteskundeen ondoren oraindik eratu gabe dago Espainiako gobernua, baina ikasturte honetan beste hauteskunde batzuk izango ditugu, Jaurlaritzarenak zehazki, eta Urkulluk momentuz ez du baztertu Europakoekin batera joatea, baina batzuk diote aurratuko dituela. Nola ikusten duzu egoera, zuk zer uste duzu? Bai, Europakoekin batera joateak berez, oparitxo bat izan liteke PSOE eta Podemosentzat. Oparitxo, zen ikusten Europako hauteskundek ez dutela jendea mobilizatzen, baina egia da, PSOE eta Podemos bezalako alderdiak, edo PP, hiru alderdi horiek, boto plus txiki bat edukiko luketela, eta hori ikusi genuen municipalekin batera egin zirenean Europako hauteskundeak, estatuko alderdien, nolabait, pixka gehiago jasoko luketela egun berean, beraz,
gomendio izango litzateke Urkulluri, eta egin beste egun batean, aunque sea hilabete bat lehenago, ozakiz epe izango litzaken minimoa, ezta. Bueno, hauteskundeak oso interesgarriak izango dira, azkenean erabakiko delako jarraikortasuna eta aldaketaren arteko auzi hori. Horan benetan, EAJaren kudeaketa eredu hori, benetan, nik uste badagoela Euskal Gizartean hori aldatzeko nahia, Urkullu momentu honetan egiten ari den elkarrizketa eta diskurtsotan ikusiko dugu ostegunean, baina ez da inungo momentuan trasladatzen ari aldaketa bat emateko prest dagoela bera, alegia nolait EAJaren gandik edo Eusko Jaurlaritzaren gandik ez da aurrikusten aldaketarako gaitasunik, beraz, boto emaileak begiratu behar du beste toki batzuetara aldaketa bat nahi baldin badu, ez? Orduan, hor neurtuko da, benetan, EH Bildu gaitasuna daukan aldaketa horren inguruan gehiengo parlamentarioak osatzeko. Orduan, pixkat hori jokoa hori izango da, eta nik uste oso inoiz baino garbiago daudela ardatzak eta gauzak Euskal hauteskunde batzuetan, nik uste oso interesgarria dela. Azkenen gainera, azken hauteskundetan bestelako mapa bat irudikatu zen, orduan ikusiko dugu zer gertatuko den, baina argi dagoena lege asko galituko direla onartu barik, eta horin artean badaude hezkuntza eta memoria legea. Hezkuntza legearena bideratuta egon badago, Urkulluk esan zuen momentutik joan den astelehenean, bera eta Alderdi Sozialistak onartu egingo dutela. Nahita EH Bildu akordiotik kanpora utziz eta berez ibilbidea bestelakoa izan da. EAJ eta EH Bilduk adostasun politiko bat eduki dute hezkuntza legearen inguruan, eta Alderdi Sozialista izan da, horre problemak jarri dizkiena beste biei. Orain, Urkulluk saldu nahi du nolabait hau dela EAJ eta Alderdi Sozialistaren arteko akordio bat, eta gero Bildu sartuko da edo ez da sartuko, ez da, akordioaren barruan. Nik uste gehiengo bat badagoela, nik uste EH Bildu ere azkenean akordio horren parte izango dela, hor datza horrelako akordio baten balio, ezin da hezkuntza akordio bat egin gehiengo parlamentario rakitiko batekin. Horrek ez du irauten, eta hezkuntza akordio bat denbora luzerako oinarri bat jartzea. Gero ikusiko dugu dekretuak nola onartzen diren, ze gehiengo eta ze gutxiengorekin, hori gero etorriko da. Orduan, hezkuntza legeak egia da asmo politikoa zela legegintzaldi honetan onartzea, geratzen denak, Espainiako agendak hainbeste markatzen du, momentu honetan ez dakigula oso ondo hori posible izango, segurazki ez, nik uste nuen baietz, baina, badirudi izan daitekeela hurrengo legegintzaldian, baina, hurrengo legegintzaldian egongo diren proportzioak parlamentuan, oraindik erabakitzeko daude, orduan ikusi beharko da, benetan EAJ eta Alderdi Sozialistak bakarrik, bereik biek bakarrik izango luketen onartu hori, ezta. Hainbat kontu ditugu ikusteko, aurrego ikusiko ditugu, eskerrik asko Jon Altza analista politikoa gurekin izateagatik. Eta honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara, hauek izan dira gurean gaur jasotako guztiak, eta beraz, hauesek eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ez duzue ikusgarri ondo izan eta bihar arte.